Begira da, etxetik jarrita, enpresek transizio ekologikoa egitea ere oso garrantzitsua da, Euskadiko ingurumen sektorea sasoi honean dagoela dio Aklima klusterrak. Urtebetean 15% igoera izan du negozioak eta 287 milioi euroko inbertsioak dituzte. Gurekin dago Xabier Kaño, Aklimako presidentea da. Xabier, egunon? Egunon, bai. Lehenik eta behin, izena jartzeko eskatu nahiko nizuke inbertsio sorta horri, 287 milioi euroko inbertsioak zertan? Bueno, gai askotan, egia da azkenengo urteotan egon den hazkundea ingurumen sektorean handia izan dela. Gehien bat itun berdea, Europak aprobatu egin zuen itun berdearen ondorioz, eta Agenda 2030 aprobazioaren ondorioz. Zein arlotan edo zein aspektutan, lehengo eta behin ekonomia zirkulararen aspektutan. Egia da, gehien hasi egin den sektorea da ingurumen lorpenan hondakien base hartuta bigarren bizitza bat emoteko hondakien lortu egin diren zenbait aktibitate. Eta egia da, Europar mailan alde horretatik diru laguntza asko egon direla ekonomia zirkulara sustatzeko, eta bigarren aldetik baita ere digitalizazio mailan gehien bat uraren zikloaren mailan. Azkenengo urteotan egon den hazkundea enpresen aldetik gai horretan baita ere nabari izan da bai. Eta eskuartean daturik badaukagu, inbertsio horien ondorioz, eta gehiago egon direnen ondorioz, CO2 isurketak murriztu ote diren, dagoeneko eraginik izan dute den, bada emaitzik? Bai, gehien bat, bai Europar mailan eta bai Euskadi mailan murrizketaren evoluzioa ona da. Azkenengo urteotan bai Euskadi mailan eta bai Europar mailan industrial sektoreak eta energi produkzioa sektorea bere emisioak murriztu egin ditu asko. Euskadi mailan gaur egun daukagun datuak 2022 garren urtekin korporatuz 8,4 murrizketa egon da. Eta Europar mailan baita ere berdina, 1,5 murrizketa egon da. Beraz, azkenengo urteotan egia da, naiz eta barne produktu gordinaren igoera egon Euskadi mailan, emisioen murrizketa baita ere sustatu egin da. Beraz, desakoplazio prozesu baten aurrean gaudela esan genezake. Zer erronka dira, nagusiki, begira Euskaditik jarrita, zertan hobetu behar dugu bai ala bai? Nik uste dut bi edo hiru gauzetan. Lehenengo gauza da, emisioen ikuspuntutik edo CO2 emisioen ikuspuntutik, garraio sektoreak sortzen dituen emisioak nabariak dira oraindik, eta nik uste dut bai kotxe pribatuen erabilera eta transporte publikoen erabilera pizkat efizientzia aldetik hobetu behar dugu. Eta bigarren aldetik, uraren inguruan, eta orain azkenengo berriak ikusita Valentzian gertatukoaren ondorioz, eta egia da, geure kostaldea eta geure azpiegiturak egokitu behar ditugula klima aldaketaren ondorioen aurrean. Eta egia da, tarte horretan edo inguru horretan oso garrantzitsua dela hirigintza prozesuak eta lurralde antolamendu prozesuak. Horren barruan, etorkizuneko hiriak eta etorkizuna lurraldea plangintzan sartzen dugu, eta egia da, klima aldaketaren ondorioak aurreikusteko beharrezkoa dela plangintza bat egitea. Xabier, amaitzeko balorazio bat ere eskatu nahi dizut, Europako basosoiltzeari eragingo lioke neurria aipatu dugu, une honetan klima aldaketaren goi bilera COP29 ere, non eta Azerbaijanen ospatzen ari dira, Trump boterera iritsita klima aldaketari dagokionez badakigu negazionista dela baita ere, ze urte datozen, Bai, ez dut uste urteo onak etorreko direnik. Egia Trumpen inguruan egongo den ingurumen politika argi dagoela da negazionistanen inguruan mugituko garela. Bere inguruan dauden aholkulari guztiak mugindu horren barruan daude. Baina egia da Europak berean jarraitu behar duela. Azkenengo urteotan egin duen esfortzua ingurumen aurloan izugarrizkoa izan da. Gehien bat izugarrizkoa izan da industriaren lehiakortasunen ikuspuntutik. Desakoplazio prozesu horiek lortu dutena da industria askotan I+D inbertsioa asko handitu egin dela ingurumen gaietan. Beraz, behar bada Trump 4-5 urte gehiagotaz hor egongo da bere politika negazionistekin, baina nik uste Europak bertan jarrita behar duela lidergoa eramaten klima aldaketa eta ingurumen gaietan. Xabier Kaño, eskerrik asko. Zuei, mi esker, gerrate. Ikusten dugu mundu zabalean.